Bueno, eguerdion, Izaskun eta ni agurtzanen naiz, Zubialdeko eskolako irakasleak. Zubialde herri txiki bateko eskola da, lehen jasonek aipatu ditu, txikia ere 90 ikasle eta 11-12 irakasle dituena. Txiki izate honek askotan gauzak zailago jartzen dizkigu, baina beste batzutan esperientzi bat egiterakoan uste dugu errezago izaten direla. 20 minutu hauetan saiatuko gara ahalik eta era azkarrenean proiektu hau kontatzen. Proiektuan non kokatzen den azaltzen hasiko gara. Europatik urtero Sokrates programa izenarekin deialdi bat zabaltzen da. Eta mota askotako programaren artean gurea Comenius bat bata. Proiektu hau aurrera eraman izateko gutxienez 3 eskola behar dira, lurralde ezberdinetakoak. Eta eskola horien artean proiektu komun bat eta bakar bat diseinatzen da. Eskola horietatik bat koordinatzaile jarriko da eta bestea partaideak izango dira. Proiektuaren helburu orokorrak hor 4 lerrotan labur bilduta dituzue. Proiektua 3 urtetan bete beharko da eta urtero diru laguntza bat jasotzen du. Azkenengoa gurea 5.000 euro inguruko izan zen, baina uste dugu momentu honetan baldintzak aldatuta dagoela. Esperientzia hau, gurea 2004-2007 urteko esperientzia hau, bigarrena izan zen, duela 6 urte beste proiektu bat izan genuen, eta uste dugu bigarren esperientzi baten gauzako beto ateratzen direla aurrekoetatik ikasi egiten dalako. Guk aukeratu genuen gaia ipuinekin bidaiatuz izan zen, eta gu jarri ginen koordinatzailez. Beste eskolak ikusten duzue lurraldetakoak dira. Europar deialdi izanik, sarritan uste da harremanak estatuen hizkuntza baten mantendu edo landu beharko direla. Hau da, inglesez edo frantsesez. Gu gure kasuan argi izan genuen helburua eta proiektu osoan eskolan egin diren gauzak ahalegindu gara euskeraz lantzen. Ikusi duzuenez bebai, 5 herrialdeetatik 3 eskola hizkuntza gutxituko gara eta beste biak ere historian zehar beste herrialde baten menpe egon direnak. Behin proiektua eskuetan izan da, edo apur bat diseinatuta, ezinbesteko izango da eskola kurrikulunean txertatzea. Ez dauka zentzurik eskolatan proiektu ezberdinen metaketa bat egitea eta proiektu bakotxa erasolte baten lantzea. Irakasleak eta ikasleak gogeitu eta nekatu egiten direlako. Horre, zirkuloan ikusten duzue gure eskolak dituen proiektu ezberdinak eta haien artean nola agertzen diren ongi uztartuta eta elkarlotuta. Danetan, umea, aurra, izango da irekitzen duena bere ezagutza eta subjektu aktibo izanik. Bere izango da proiektu guztien protagonista. Naiz eta, aipatuko ditut proiektuak, lehenengo eta behin esan behar dugu eta lehen aipatu dut eskola txikia gara, testu liburuak ez dugu normalen erabiltzen, eta proiektuen bidez lan egiten dugu. Euskeraren erabilerak ere kezkatzen gaitu eta bultzatu nahi dugu, atzerri hizkuntzarekin ere lanean ari gara eta IKT-en erabilera ere bultzadatxo bat eman nahi dugu. Naiz eta proiektuko ardura irakasle batek edo bik izan, proiektu aurrera eraman izateko eskola osoaren implikazioa beharko da. Eta eskola osoa esaten dugunean, esaten dugu bai irakasleak eta ikasleak. Aurren adina oztopo izan barik. Orain paradatxo bat egingo dugu bideo bat ikusteko honen adibide. Bideo honetan ikusten da beste herrialdeetara bidaltzeko egin zen ipuin baten grabazioa. Ipuina kontatzen duen umea 3 urte ditu
eta atzean 6. mailako ikasleak ari dira berari txontxongilo mugitzen eta laguntzen. Gelako ekintza guztietan umeak hartzaile jakin batentzat egingo du lan funtzionaltasuna emanez gelan egiten den guztiari. Baten ama eta umetxoa joan ziren paseo bat ematen eta nekatu ziren aian ezarri ziren. Halako batean atzo zerbait agertu zen. Ikusi duzue, proiektuaren helburu nagusia euskara lantza izango dela eta inglesa eta ikaten erabilera hor bitartekari bakarrik izango dira. Hasieratik gure asmoa zen proiektu horretan material bat ekoiztea eta pentsatu genuen ipuin liburu bat 3 urtetan zehar egindako lanarekin ipuin liburu bat sortzea. 5 herrialdeetako liburua izango zen eta 5 hizkuntza desberdinetan idatzita. Hemendakoago liburua, baina hemendik ikusteko. Uste dugu norberaren apreziatu eta baloratzen dugun heinean bestena ere baloratzen ikasten dugula. Proiektuko ekintzak 3 esparrutan antolatuko dira, ipuin liburua egiteko direnak, horrik eskolan bertan egingo dira, bizitak antolatzeko direnak, urte bakoitzean 2 bizita egingo dira eta horietatik bat ikasleekin egiten da, eta harremana bultzatzeko direnak, bai eskolen arteko komunikazio eta bai bizitetan egiten direnak. Ekintza hauek batera eta elkar loturik ematen dira 3 urtetan zehar.